Kaixo, igo naiz, Sarogeko monitorea, eta ingogu pilateseko saio bat. Bai? Izango da hasi berrintzat, ingoitu ariketa simpleak, eta ariketekin hasi horretikan, ingogu beroketa txiki bat, gero atan nagusia, eta azkenik relajazioa. Ez dugu materialik eraliko, bai? Orduan, hasiko gara beroketakin poliki-poliki, juten gara prestatzen, kolokatzen, hanka pixka flexionatuta, bizkarra zuzen, sorbalak atzera eraman, bularra aurrera, hartu arranzela zurretikan, eta joan eskatzen poliki-poliki ahotikan. Rasketa sakona eta geldoa, hartu arranzela berriro, eta azten gara esku bat igotzen. Hasi nahi zutenekin, horreka poliki-poliki, zindugunen gehiago urbildu, arranza botatzen beraka. Hartu zurretikan beste eskua mugitu, bereka bota, eta hirugarrenean bia batera. Errepikatzen dugu berriro, hasi esku batekin nahi zutenekin, kontuz esku egotzerakoan sorbalekin, sorbaldea eta belarren artean utzi tarte txiki bat. Beste aldera berdina, hiru gehiago, zuen ere lasai ez dago presik, igotzen da jaisten abiedura berdinak, gutxi gara bera, oinak errin pare mantendu, eta horrengan bia batera egotzerakoan, hartu arranz lasai, igo poliki-poliki eskuak, eta mantendu orgoian, aharran botatzean, okertu pixka bizkarra eta eskuak alde batera. Aharran sartzen berriz, zuzendu, ez taldera berdina. Utegera etxandakatzen. Zuen errimuan, poliki-poliki, erdian mantendu eskuak, lasai, orduan, urrengo aldean, aharran botatzeran, ungora eskuak jaisten. Aharran sartzen, gorak eramaten. Beste eskuarekin berdina, eta hirugarrenean bia batera. Eskuak urbildu aliketa gehien lurrera. Arran sartzen goraka, errepikatzen dugu. Hasi esku batekin ez dutenekin, lehenengo alditan, bakarrik utezaten mugitzen esku bat. Hirugarrenean berriz, bia batera. Arratzen dugu berdin, jongora hanka, kontrako hanka mugitzen ere. Adibidez jaisten badugu ezkerreko eskua, arnasa botatzen dugu bitartean, eskuineko belauna urbildu bularrera. Aharran sartzen, jetxi, oina lurrera eta eskua gora. Beste aldera berdina, eskubiko eskua mugitzean, ezkerreko oina lurretik altxa. Eta hirugarrenean, oin puntetan. Eskua bera, taloiak altxa. Aharran sartzen, eskua gora, taloia bera. Hiru gehiago. Lehenengo bialdetan, baldin bagazuten zalantzen jun lehenengo mugitzen eskua, eskubikoa beraka, eta gero, ezkerreko oina altxa lurretikan. Aharran sartzen berriz, eskua gora, oina lurrera. Eta azkenekoa, oi puntetan eta eskuak bera. Aharran sartzen taloia bera eta lasaitu eskua besoak. Hartu zurretikan, alduzuten ere guztia eta aharran botatzean biribilak sorbalekin. Nazute binaka banaka, aurrera atzera, baina norabide berdinak jarraitu. Aharran sartu arte. Aharran sartzerakoan, lasaitu sorbaldak, momentu batez, eta gero errepikatzen dugu berdina, baina bez taldera. Junta, zuten ere guztia poliki-poliki, hautikan askatzen. Sorbala lasaitzean, zabaldu pixka gehiago hankak, mantendu hankak, belauna pixka flexionatuta, eta ingoitu sentadiak. Hartu arnaz lasai, hasieran zatika, arnaza botatzen lehenengo eskuak aurretik anigo, sorbalen paraino, eta gero, atena ipurdiak kanporaka, mantendu bizkarra zuzen. Hotelera hankak, arnaz hartzen dugu bitartean luzatzen, ia guztiz, eta eskuak azkenik jaisten. Berriro berdina, ziran zatika eta gero nazute dena batera mugituta. Beraka arnasa bota eta ipurdia beldurri gabe, jetxi ipurdia, glutioak, belaunen parainez berago. Gero belaunetan minik ez eukitzeko. Beste gabi azkenekoa. Itxi poliki-poliki hankak, berriro oinak gerriaen parean. Hasiko gara berriro besoa mugitzen, beste modu batean. Hartu arnaz lasai, arnasa botatzen juni irikitzen esku bat, eskua sorbalen paraino, eta hortik arran sartzen bera, jetxi, junisten. Bestalera berdina,
irikitzerakoan bota, izterakoan hartu zurretikan. 3. bia batera. Errepikatzen dugu, lehenengo bialdetan alde bat bakarra mugitu, bestea mantendu gelerik. Besoa luze, eskuekin, pareta edo, lehio ikutu nahi bazilute bezala. 3 gehiago, kontuz, leheno bezala, sorbalekin, belarrira hurbilgo gabe, igo gabe, hau ez egin, mantendu tarte txiki bat, mantendu bizkarra zuzen, ari bat ikuiku bat genu buruen gainean goraka tiraka bezala, vale? Eta bukatzen zut eskuak mantende sorbalen parean. Arnasa botatzen, guten gara bakarrik goiko atala mugitzen. Bai? Bizkarra biratzen, burua mugitzen, aldo dugun arte. Ezin duguna gehiago arnasa hartzen poliki erdira. Tardetik beste aldera, berdina. Txaldakatzen. Mantendu besoak gurutzen moduan, bakarrik juten gara mugitzen, burua, bizkarra, eskuak besoak, belarra, beste bai azkenekua. Vale, eta erdia izterakoan, lasaitu besoak. Hartu arnasa lasai, orduan urrebalien arnasa botatzean, joguten gera, roll down egiten. Makurtzen burua, bizkarra biribiltzen, ateratzen inpurdi pixka kanporaka, jun eskuak hurbiltzen geroz eta gehiago oinetara, mantenduak flexionatuta lumbarretan minik ez eukitzeko, eta ezin dugunen eskua gehiago jetxi, hartu arnasa lasai, geliune txiki bat eginez, arnasa botatzen gorakagoaz, bizkarra biribildu, jarraitu arnasa botatzen poliki kontuz buruakin, bapatean mugitu gabe, eta bukatzen dugu bizkarra zuzenekin, burua goien eta sorbalak atzeraka eraman da, bularra berriz aurreraka. Errepikatzen dugu berriro, poliki zuen martxan, mugien duen arnasa botatzen, besoak luzatzen, eta arnasa hartzen dugunean, behiak gaude, eskuak pegatuta lurrean edo oinetara, edo itzultzerakoan hasierako agorera. Beste behin errepikatuko, kasu honetan rolla bukatzean, mantenduko gara behiak. Bales? Hor, behian hartu arnasa lasai, arnasa botatzen, hanka bat luze eta bestea flexionatuta. Ezkerrekoa luze, eskubikoa flexionatuta adibidez. Eta aguantatzen dugu 10 segunduz, gutxi berbera. Arnasa botatzen hautika, poliki. Beste gainetzeko gorputzeko atalak lasaituri mantendu, jarretu kontatzen, denbora pasatzean, tolztu belonak, deskansatu bizka bat, hankak, eta bestaldera berdina. Tensio bizka bat, luzatutako hankian bikien aldean, edo eskutibela, izterran atzeko aldean. Lasaitu bizka bat, eta bia batera hirugarrenean. Tensio gehiagik amaitzen bazute, eskatu ez dela. Lasaitu bukatzerakoan, hartu arnasa lasai eta bukatuko gu beroketarekin rolla bakatu goraka. Hartu arnasa lasai, botatzean guten gera eskuak igotzen, urruntzen geraz eta gero lurretika, bizkarra beribildu, poliki altza burua eta bukatzen dugu bizkarra zuzenekin. Hartu arnasa lasai, eta hasiko gara artean nagusiarekin. Jarriko gara etzan da buruz gora, bai? Lehenengo apoiatu ipurdia, gero bizkarra, eskapulek eta burua. Hartu arnasa lasai zurretikan, unsaitxek egitzen, alik eta gehien, tripa guztu gabe, eta arnasa gehiago zentzutenean hartu, juna askatzen poliki, saitzak, itxiz, bai? Jarraitu arnasketa kontrolatzen, hasiko gara eskuekin, hartu arnasa lasai, arnasa botatzen, jungora, adibidez ezkerreko esku egotzen, sorbalen paraino, eta puntu hortara izan, arnasa hartzen behera. Bestaldera berdina, besoa luze, arnasa hartzen behera, eta hirugarrenean bia batera. Jarraitzen dugu berdin. Hori bai, esku egotzen dugun bakoitzean, kasu honetan, gogortzen dugu pixka sabela, lumbarretan dagoen utxunean tapatuz. Gero, gesten dugunen eskua berriz, lasaitu sabela. Hirugarren berriz bia batera. Igotzen da jaisten abidero berdina, hiru gehiago.
hasi esku batekin, ez zutenekin, eskua goraka eramatean arnasa bota hotikan, arnas hartu beraka eskua eramatean, azkenekoa, eskua mugituta gero, hankak, bai? Gauza bera, lehenengo bat, gero bestea, eta hirugarrean biak. Hasi nahi zutenekin, arnasa botatzen, hurbildu belaun bat bularrera. Arnas hartzen, oinen lurrera. Bestaldera berdina. Eta hirugarrenak pixka behiago gortuta biak batera. Batez ere garrantzitsua, oinak, biak, altxatzerakoan gogortzea sabela lumbarra babesteko. Igotzen dugu oina, belaunen parainez gorago, bai? Hiru gehiago. Hurbildu belauna bularra eta bota hotikan, poliki, oinak izterakoan berriz, hartu zurretika. Azkeneko hankekin, oinak mugitu ditugu alde batetik besoak, gero hankak. Orduan, hurrengoan, biak batera. Baina, kasu honetan, kontrakoa. Pentsatu behar zute pixka bat. Adibidez, atxikora, eskubiko besoa eta ezkerreko hanka. Hartu arnaz lasai, eta prestatienen arnasa botatzen, eskubiko esku egotzen, eta ezkerreko belana bularrera hurbiltzen. Arnas hartzen, jetxi, eskua eta kontrako oina lurrera. Bestaldera berdina. Gogortu sabela, altxatzerakoan. Lurrera batean berriz, lasaitu. Eta hirugarren, biak batera. Burua izan ezin mugitzen zoazte eskuak eta hankak. Berri berdina, bale bat zute zalantzen bat, juten zaete lehenengo atal bat mugitzen abitz eskua, eta gero kontrako hanka. Hola matizu denbora pixka bat pentsatzeko. Gero ja, trukoa hartzerakoan, jongo zaete dena batera mugitzen, baina kontu handiz. Hiru gehiago, besoa luze, eskuarekin zarpaik duena zentu zela, baina eskapula lurretiken altxagabe. Mantendu behian, eta bukatuko eskua goia mantenduta, eta hankak 90 gradutan. Lumbarretan arazo problema zute, oinak eraman bera, momentuz bakarkun gora eskua mugitzen. Gero tokatzen zaizkunean hanka mugitzen, altxako zute pixka bat. Bestela, hori, etxean egon da, hartzen zute gofin bat lumbarretan, laguntzeko, zonalde hori. Zuekin, arnaz lasai, arnasa botatzean junirik itzen, eskuekin lurrek du gabe, arnas hartzen itxi. Bestaldera berdina, eta hirugarrenean, bia batera. Berriro berdina, eskuekin bakarrik, leheneko bialetan bat, bakarra mugitu, besteak aldirik mantendu. Eta hirugarrenean, bia batera. Hiru gehiago, tentsio pixkat besoten eskutan, baita sabelean ere irikitzen goazenean. Arnas hartzen berriz, lasaitu zuen alderen. Eta bukatzen zuten besoak gurutzen moduan, eskuak sorbalen pare gutxi gara bera. Hankekin gauza bera, irikitzen eta izten. Hartu arnas lasai, mantendu hanka 90 gradutan, eta joten gara, abiez ezkerrakoakin irikitzen. Aldugun arte. Hartu arnas lasai eta jun izten. Itzultzen atxerako gorara. Bestaldera berdina. Eta hirugarrenean, bila batera. Hankekin segurezki, kostatuko zaizu gehiago irikitzea duen, iriki aldakak uzten dizuen arte. Ez dute mantendu berrikan oinak pegatuta, bale? Urrun irikitzen zoaztenen, ez zoazte bakarrik urruntzen melama bestetikan, baita oinba bestetikan ere. Hiru aio. Tensio pixkan nabaritzen aduktoretan, ez gehiago behartu, uten zate aldatzen arnasketa eta norra bidez. Bukatzerakoan oinak bera, mantendu hankak flexionatuta, eta jungora abdominat zeiak egiten. Hartu arnas lasai, botatzean, gogortu sabela, altxa pixka burua eta esku bat kontrako belaunera. Arnas hartzerakoan, urrundu eskua kontrako belaunetik eta burua jetxi. Jute gara txandakatzen. Burua altxatzen zutu bakoitzean, edo eskua hurbiltzen zoaztenean kontrako belaunera, gogortu sabela. Lumbarretan minik ez ukitzeko. Naretzen bat zute karga gehiagi buruan, burua mantendu behi eta jodizate bakarrik luzatzen besoak, eskuak.
Beste gaiazkenekoa, 6-8 aldiz egin eta gero, nahikoa, bai? Bale. Antxen pixkat hartu, bolitan moduan, belaunek urbilita bularrera, eskuak belaunen gainean, eta jotezate kulunkatzen. Alde bat eta bestera jarretzen zute arnasketa kontrolatzen. Arnasketa gelo eta sakona. Bale, hurrengo harrikita, zubia, oinan berriro lurrera, hankak flexionatuta, eskuak gerritik gertu. Hogora, gorak eta berak gerria egotzen, bai? Eta gero momentu batean, abisatuko izuet, mantzentzeko gerria goia. Besoa mugitzeko ere. Hartu arras lasai, arnasa botatzen, uten gara pelisa mugitzen, apoiatzen bizkarra osoa lurrean gogortzen sabela, eta altxatzen gerria, poliki aldugun arte. Arraitu igotzen, ez eman zute gora eman, baina balen bagazute bendik airea botatzeko askatu lasai, guztu arte. Hor goian hartu arras lasai, geldirik, eta arnasa botatzen beraka. Bote dira poliki kolokatzen lurrean, edo esterilean, bizkarra horre guztia banan, eta baita larriaren. Bizkarra oso ondo apiotu eta gazuten lurrean, hartu zurrutik alasai. Kasten gara berri ez zubiarkin. Bigarren saiek ero, saitu pixka gora beten gerria. Horroien hartu, arnasa botatzen beraka. Saitu pixka gehiago aguantatzen, bigarren aldean. Bai, urren alditan. Azten gara, esku bat ere mugitzen, pelbizei urta gero, esku bat gora. Ez zuten ekin, bai? Igo zorbalen pareño. Hartu arnaz lasai, botatzen eskua bera, bizkarra eta azkeni garria. Beste eskuarekin gauza bera. Eskapula behia mantendu, lurrean pegatuta. Eta bia batera eskuak egotzean, bai? Pelbisa, gerria altxata gero, bi eskuak gora igo eta hor mantendu. Hartu arnaz lasai, arnasa botatzean, gara, biribilak egiten eskuekin. Lehenengo atzera karaman, eta gero biribilak. Biribilerdia, lurretik agertu. Eskua mugitzen dugun bitartean, arnasa botatzen. Ezin dugunen gehiago, eskua kolokatu bularren parean. Ezin banan zuten garria mantendu iren, jetxi lurrera. Eta ingo zenukete berriro zubia, eta gero besoa mugitzen. Gerria pixkat lurretik antxatzerekin nahikoa, ez dute hor goian euki barrik. Botuz atzerak erabategoan eskuak, bai? Errepikatu zute iruzpala balitan, mantendu gogortuta sabela, atzerek erabategoan eskuak kontuz sorbalekin, altxa dabe. Bukatzerakoan, hor goian hartu arnaz lasai, eta arnasa botatzen, juten gara, geizten eskua, gerria, eskua bizkarra eta gerria, bale? Orduan, pasako gara beste gora batera. Urrengo horreketak algoz, bale? Poliki. Erabate gorputu oso alde batera, juten gara hanka flexionatzen, oinak pegatuta, bai? Eta belaunak ere. Eskua eta aurrean, beste eskua, burua pegatuta. Hartu arnaz lasai, arnasa botatzen joan gara irikitzen, bai? Oinak pegatuta mantendu eta arnasatzen, itxi. Jute gara, belaun bat bestetikan urruntzen. Juten zate errepikatzen 6 aldiz. Gogortu sabela, baita ipurdia ere, horreik ez galtzeko. Irikitzen zuten bakoitzean, gogortu, eta aizterako berriz, lasaitu. Bale. Jarretuko guantetzen hanka flexionatuta, baina, jongora, oinak urruntzen, bata bestenen gandik. Orduan, hartu arnaz lasai, botatzeakoa mantendu belauna pegatuta, eta jutezate, oin bat bestetikan urruntzen, oina urbiltzen zapaira. Aizterako berriz, hartu lasai zurrutika. Altxa aldo zuten gehien. Ontan ere 6 aldiz, gutxi gora bera. Lehenengo biarriketak gogora honetan, hanka flexionatuta. Hirugarrenean, luzatzen goaz. Orduan,
Hasiko gara goiko hankarekin. Hartu arnasa lasai, arnasa botatzen, jungo gara, aurrera eramaten. Vale? Ostika bat emago bagen bezala. Arnasa hartzen berriz atzeraka. Berriro berdina, aurreraka taloiara kutsi, atzeraka punta. Lau sei aldiz. Vale, goiko hankarakin jarraitzen dugu mugitzen. Azten gara goraka, arnasa botatzen, hurbiltzen poliki zanbaira, arnasa hartzen, beraka, lurrera. Berriro berdina, saitzen gara pixka gora baten, alba dugu. Jarraitu kontrolatzen mugimendua, ez bakarrik hankarena, kasuntan, baita arnasketaren ere, lau sei aldiz. Hasieran pixka taltzatekin nahekoa, Gero hurrengo alitan jungo zarete pixka gora baten. Vale. Jarraitzen dugu bakarrik goiko hankarekin, bekoa lurrea mantenduta geldirik. Hurrengo horrekitan, zabaluko pixka bat, ez dugu goinak, hor goian ukibarrikan, baina jungo gara, taloia hurbiltzen ipur dira, bai? Arnasa botatzen flexionatu, pixkatanka, eta arnasa hartzen lutzatu. Hasieran pixkat, lau sei aldiz, Hasieran pixkat hurbiltzarekin, nahikoa hurrengo alditan, saitu pixkat gehiago hurbiltzen taloia ipur dira. Nabaritzen badazute tensio gehiagi, urrundu pixka, bale? Bukatzerakoan, lau sei aldiz dintan gero, luzatu, jetxi eta lasaitu. Errepikatuko ditu garriketak bestaldera. Nahi, poliki, pasatzen gara bestaldera, hanka flexionatuta lehenengo bi hariketarako, oina pegatuta, arnasa botatzean, jungo gara, irekitzen. Aduktera lantzen, arnasatzen berriz, izten. Berri berdina, gogortu zabela, gogor mantendu ipurdi ere, lehenko errepikapen berdina, bai? Leheno, 6 aldiz inbazute, beste 6, bi aldeak konpentsatzeko. Mantendu pegatuta, utxetxita belaunak, eta zen gara, irikitzen oin bat, hurbiltzen, arnasartzen berriz, jaizten. Berriro berdina. Hasieran pixkat irikitzeekin nahikoa. Urrogan zaitu pixka gehiago urruntzen, goiko oina bekoan gandik. Bigarren arekita bukatzerakoan, luzatu hankak, eta azten gera, jolazten pixkat oinaekin. Aurreraka ostika bat emango bagenu bezala, taloia ikusten, eta atzeraka punta. Ariketa honetan garrantzitsua adibidez, mantentzea gogo sabela eta ipurdiak, glutioak, horreka ez galtzeko. Gorputza ez erosteko aurrera eta atzera. Mantendu hanka luze, batezera atzeraka batean nabaritzen bazute flexionatzen dikoala, gelditu, alatu nabiz eta arnasketaz. Jarraitzen du goiko hankarekin, aurreka eta atzeraka eraman berrean, irikitzen, arnasa botatzen, eta arnasartzen izte. Berriro berdina, hasieran pixkat irikitzeekin nahikoa. Gero jungo zate, albazute gehiago irikitzen. Goraka bota, hautikan, eta beraka hartu zuberretikan. Bale? Ordu goiko hankarekin, atxen pixkat hartu, elkartu, eta berriro perzatenean, goiko hanka altza, eta jutezate pixkat antzetekin nahikoa, flexionatzen, eta luzatzen, lau sei aldiz, lehenko errepikamen berdina. Baten mugitu zuek kontrolatu batzute hanka, kasu honetan. Mugimendua. Aurreraka eta atzeraka eramaka, mantendu toki berdina. Bale, bukatzerakoan, jetxi hanka. Eta getuko gara, egoera ez berriro. Atal nagusia bukatzeko, ingo ditugu, kuadrokideko ariketak, lau hanketan. Eskua sorbalen parean, balone garrien parean, utzitate txiki bat hanken artean. Eta jungo gara katua egiten. Oinak, apretu lurrean lasai, hartu arnasa zurretikan, botatzean makurtu gura beribilu bizkarra, eta atera etxepa belurre gabe. Arnasa hartzerakoan ipurdi ateraka pixka kanporaka, luzatu bizkarra baita burua telepoare. Mantendu tarte txiki bat belar eta sorbalen artean.
berriro berdina. Ez bakarrik esageratzen, bizkarra beribiltzen baita, ipurdia kanporka ateratzean ere. Gogortu sabela, mantendu besoa luze, edo segitu flexionatzen alik eta gutxien, beste gabeia azkenekoa, 6 aldiz, bale? Zure erritmo lasai. Bale, katua egin eta gero, juten gera, eskua mugitzen bakarrik, txandakatzen, bale? Esku bat, ariz ezkerrekoakin hasten gera, arnasa botatzen ezkerreko eskua gora, arnasatzen bera, apaitu lurrean lasai. Beste eskuarekin berdina. Errepikatzen dugu alde bakoitzekin hiruzpalau alditan. Gogortu sabela, eskua igo, sorbalen paraino ez gorako eta arrasartzen, eskua bera lasaitu sabela. Besoa luze, esku horrekin aurreko pareta eloioa ikutu nahi bagenu bezala. Bale, eskua bila mantendu eta azten gara hankak mugitzen. Atzeraka, arrasa botatzen luzatu, oinak errein paraino eta arrasartzen berriz flexionatu. Erabiltzen bazute oinak gorago azkenean gero lumbarretan mina upiko zute, orduan begiratzen noiz behin da. Begira lurrera, buruan txagabe, kasunten ere, hiruzpalau alditan hanka bakoitzarekin txandakatuta. Bale, oin arte jungara bakarren mugitzen hasieran besoak, eta gero hankak. Orduan jungara elkartzen. Hartu arnaz lasai, hasiko gara ezkerreko eskua eta eskubiko hankarekin. Arnasa botatzen ezkerreko eskua aurrera, eskubiko oinatzera. Eskuak sorbaren paraino eta oinak errein paraino. Arnasartzen jetxi, bale? Beste aldera berdina, jutena txandakatzen. Beti kontrakoa bestela, alde berdina eginez gero erriko zate. Bale, makazute zagantzen bat, jute zate, leheneko atal bat mugitzen, eskua adibidez, horreraka eta gero kontrako hanka atzeraka. Doain, gogortu hartzute pixka gehiago sabela, oreka mantentzeko. Zeleno zenekaten bi hanka eta esku bat lurrean edo hanka bat eta bi eskuak. Bale, azkeneko biak. Bale, bukatzerakoan eskuak eta belaunak oinak behian. Mugara flexio txika batzuk egiten, bale? Orduan hartu arnauzen lasai. Eta arnasa botatzean, jungo zate, flexionatzen besoak, hurbiltzen sudurra, lurrera. Arnasatzen berriz, luzatzen besoak, eta sudurra urruntzen. Berriro berdina, ziren pixkatu hurbiltzarekin nahikoa. Gero, jungo zate pixka gehiago hurbiltzen bazute. Nahazute oinak behian ukita, edo oinak airean, flexionatuta, bai? Gurutzatuta oinak barkatu. Gutezare kontatzen, 6 sortzen deiz. Guetzako flexioekin, oinak lurrera. Guten gara hurbiltzen taloiek ipur dira. Kontxako goran, besoa luze. Pixkan luzatzeko sorbalak, besoak, bizkarra. Poliki. Gutezate bizkarra beribiltzen eskuak hurbiltzen pelonetara, burua altxatzen. Bale, jarriko gara etzenda burziera, oain ja pasako gara relajazioa, hai? Zutezate gorputza lasaitzen, begiak isten, gazuten bezala bolita moduan, belaunak hurbiluta bularrera, edo ez dela hankak luzatuta, aurreraka eta eskuak atzeraka. Gorputzu zua. Hartu arnauzen lasai, arrasketa gero eta sakona, guain bai tripa puztu, beldurri gabe, eta ezin zuten ari gehiago hartu, guna eskatzen poliki agotinan. Globo bat puztuko bat zenute bezala. Imaginatu bat zute zuen sabela globo bat.
Gomazatea gira sartzen, pixkanaka, luzuten gehien, eta gero, aireak entzen. Poliki juten gara burua mugitzen alde batera, gero bestera. Eta zutena, ez zate, eskuak eta eskumunturrak edo oinak, kanporaka mugitzen. Lasaitzean, muturrak, gutezate, belaun bat hurbiltzen bularrera, biskuekin otxita, hasi nahi zuten aldearekin. Eta zuten abetzen kuadrizeps zerren aurko aldean, tensio hori, hurbildu pixka, kontu handiz, pixka gehiago bularrera eta kanpo alderarea. Harik, luzaketa bakoitza, 10-15 segundoekin nahikoa, bale? Pero gutezate lasaitzen, alde hori, eta beste hanka jasotzen. Jarretu arrasketa gondolatzen, gendo eta sakona. Urroan geratzen zate, bolita moduan. Kulunkatzen gorputza, mantendu lasaiturik, gutezate bizkarra masajetzen, eskua belauratzean, irikebiak altza burua, pixka bat, eta bultza txiki batekin, eseri, bai, eta juten gera, hankak luzatzen. V moduan, lehenengo, bizkarra zutzen, arranz lasai. Azera dut horrekin barkatu. Arranz botatzen makurtu gura bere bilu bizkarra, eskuak eraman aurreraka, urrundu aliketa gehien. Tensio pixka nabaritu arte, ingletako zonaldean, bai? Arranz hartzerakoan, eskua jaso, poliki altzaburua eta bizkarra bukatzerakoan bizkarra zuzen mantentu. Bi aldiz, bai? Berriro berdina. Gogoratu, egin behar zutenean ariketaren bat, etxean, egin behar zute ariketa fisikoak, lehenengo aurretikan egin luzaketak eta gero bukaeran ere. Ongora, bikiak eskitela luzatzen. Arnaza botatzen makurtu burua biribilu bizkarra eta biskuak hori batera hurbiltzen. Tensio pixka nabaritu, igual nabaritu zute gehiago eskiti horietan, bikia baino, bai? Orduan, bikia gehiago luzatzeko, taloia kanporaka. Eta bazate izten eskuak ikutzea, eskuekin horiek ikutzea, ezkezkatu. Horbiltzen zuazten enean, nabarituko zute tensioa, orduan aguantatu. Beti lehenengo aldean, lehenengo saikeran, kostatuko zaizu gehiago ezkezkatu. Bigarrenean, eukiko zute, giarra berotasunen sartu dinez eta nabarituko zute erraztasun pixka gehiago. Bi alizalde bakoitzeko, txandakatzen. Bukatzerakoan itxi hankak, ez dute bezala luze, flexionatuta eta oinak gurutzatuta. Eskuak burbildu bularren parean, bizkarra zuzen hartu arranz lasai, eta arranza botatzean makurtu gura bere bizkarra luzatu besoak. Zuten ere guztiak unaskatzen poliki hautika. Hartu arranz lasai, bizkarra zuzendu, altxaburua, eskua bularrera. Beste baino, saitu alik eta denbora gehien iraute. Eta bukatzerakoan, urbiluzkoa bularrera jetxi eta ganandu. Mendik aurrera, arnasketazun kabuz, jutezate biribilak iten sorbalekin, aurrera atzera, binaka banaka, nahi zuten bezala. Sorbala lasaitzean, jutezate belarrera eta urbiltzen alde bereko belarrera eta alde bereko eskua gora. Leopoa pixka luzatzeko, bai? 10 segunduz, tensio pixka nabiltzaekin nahikoa, Gero, gauza bera egiten zute bestaldera, lasaitu burua momentu batez, eskatu eskua, buruarekin barruraka eta eskorekin kanporaka. Zuen erritmo lasai, eta azkenik, bizkoa gora, makurtu burua, tensio pixka burua eta eskuen artea. Buruarekin atzeraka, tiraka eta eskuekin berriz bultzatzen aurreraka, kontu handiz.
Eta denbora pasatzen, jute zate eskuak askatzen, burua altxatzen, eta honek erekoa, bale?